Teresa Olaberria optometrista da, eta guke orientazio atalean gure lehentasunetako bat gure ikasleekin prebentzioa garatzea da. Eta prebentzio garapen honetan atal ezberdinak lantzen ditugu. Hizkuntza atala lantzen dugu, prebentzio bezala, lantzen dugu baita ere irakurketa idazketa atala, arlo sozialeko atala, arlo emozionalekoa, eta atal honetan Teresak egiten duena da badaramatzagu 5 bat ikasturte berarekin lan multidisziplinar bat egiten, eta berak egiten duena da gure ikasle multzo bati, normalean egin dugu lehenengo mailan, baina aurten pentsatu dugu 5 urteko gelan egitea aurrak txikiagoak direlako eta irakurketa idazketa prozesu horietan peto-petoan dabiltzatelako, berak bisioa begiratzea. Bisioa eta bista ez dira gauza berdinak, naiz eta orain arte kontzeptu horiek behar bada gure artean jakintasun handia izan den, badakigu bisioak zer aztertzen duen. Orduan Teresak egiten duena da, ikasle bakoitzari bisioa aztertzen die. Eta bisioak aztertzen duena da, pixka bat, ze zorroztasun daukan umeak irudi bat ikusterakoan, aztertzen duena da begien arteko koordinazioa, aztertzen duena da, adibidez, irudi batetik bestera pasatzerakoan, edo hitz batetik bestera pasatzerakoan irakurketa idazketa dela eta salto satadikoak nola egiten dituen, eta, azterketa sakon bat egiten die. Orduan berak edozer gauza detektatzen duenean, oso garai egokia da, umearekin atal hori landu ahal egite, landu ahal izateko. Gurasoei transmititzen zaie, ariketa bateria bat jartzen dugu martxan, eta prebentzioa garatzen dugu arlo horretan. Bigarren pausua normalean izaten da, alde batetatik Teresak familiari gurekin harremanetan dago denbora guztian, tutorearekin baita ere, tutorea jakinen gainean jartzen du, eta baita familia ere. Orduan, umearekin egin beharreko terapia bisuala egin daiteke, eta horrez gain gainera, tutoreak ere jakinik zer egin dezaken gelan, eta ze prozedura jarraitu dezaken, prozedura hori jarraitzen du. Konponbidea denak dauka goiz eta azkar harrapatu ezkero, hori da prebentzioa garatzea da azken finean, abian jartzea, martxan jartzea, arazo bat eman baino lehenago, erremedio bat. Egia esan oso balorazio positiboa egiten dugu, ze hau da irakurketa idazketan daukagun atal txiki bat, baina gero irakaslegoak ere badaki beste hainbat atal kontutan hartu behar ditugula, eta orduan guk egiten duguna da atal honekin beste atal guztiak osatu. Kontzientzia fonologikoa ere asko lantzen da ikastolan prebentzio mailan, irakurketa idazketa baino lehen hizkuntza garatze prozesuan umeak fonologikoki, fonetikoki dituen arazoak ere kontutan hartzen dira. Orduan, honek egiten duena da gure lana osatu. Eta ikusi dugu oso garrantzitsua dela, eta aurrerapen handiak ikusi ditugu horrelako detekzio bat egiten duenean profesional mota honek.